saria hasi dugu eta hemen gaude berriro, kalean. Sanduzelaiko errotondaren arazori irtenbide integral baten aldarrikapenari segida emateko. Tinko itzuli gara eta mobilizazioekin segitzeko prest gaude, gure asmoa lortu arte, benetako soluzioa alegia. Eta soluzioak esan nahi du gure auzotik igarotzen trafikoa murriztu behar dela eta espazio hori oinezkoei eman behar zaiela. Mobilizazio ugari egin dugu. Udalaren osoko bilkuran eta batzordeetan gure aldarrikapenen berri eman dugu. Auzoan asanbladak egin ditugu. Nafarroako parlamentu lanmai baten egon gara. Udaleko talde politiko guztiekin elkartu gara. Eta halere bidea dugu oraindik aurretik, baina jarraituko dugu. Segituko dugu gure balkoi eta saltokietan banderatxo horia jartzen. Bestalde, guri babesa eman diguten Iruñeko eragile eta taldeei eskerrak eman nahi dizkiegu eta bereziki zoriondu nahi dugu Gurutzen Baratzako aparkalekuaren aurkako ekimenari lortutako garaipenagatik. Izan ere, horrelako borrokak gure auzoarentzat eredu bat dira eta bidea zein den erakusten digute. Eskerrik asko.